sagu bat ganetik botatzen du. Katuak, sagua, atzamarretan dauka. Eta katua hor, jaunek azabera, sagua menperatuta dauka. Era. Jolasten hasten da katuarekin. Hori, sagua katuarekin bat. Onda, katua saguarekin jolasten hasten da. Baina azkar aztertzen da. Eta orduan jolas berri bat egiten du. Saguari ihes egiten utziko dio. Korrika egiten. Sagua, katuaren eremutik ateratzen baldin bada bukatu da. Baina ez bada ateratzen, katuak usten ez badio, zelatatzen duen eta hartu dezaken terreno horretik ateratzen ez baldin bada boterea. Espazio hori, katuak, sagua atzeman dezaken espazio hori. Katuak, saguari, korrika egiten utzi dionean, eman dizkion, esperantza izpiak. Eta arreta, katuak, saguaren ondamendian jartzen duen arreta, horiek dira, Elias Gareti gertuztetan, boterearen osagaia. Behi tartea gutzi entzuteko gure komodina, da Isaizi pianista bat, japonesa, zoragarria. Zer da euskara? Iruditu izan zait, euskaraz egiten zidanak, jakindanik ez dakidala, froga bat pasarazinen zidala. Baina aitortuko dizuet, ezkutuan, inbidialiek dakitenei. Niretzat euskaraz idatzita dago mundua. Ez dakit, niretzako goizean begiak lehenengo aldiz irekitzea bezala da. Nina ez zuzean hori, gehi euskaraz egiteko aurkitu ditudan horma guztiak. Gehi horma horiek sortu didaten amorua. Bani badakit euskaraz, ni prozesutik datorren horietako bat naiz, bizitza konpartitua, mestizoa naiz. Niretzako euskara urrun dagoen mundua da. Eskolan ikasi nuen eta ulertzeko moldatzen naiz, ez editz egiten. Hortik aurrera ezer kontra ezer alde. Niretzat euskara militantzia da. Bani naiz. Denagatik sufritzen duen pertsona horietakoa. Eta euskaratik ere sufritu dut. Galduko dugulako edo. Nire emazteak eta nik euskaraz genekien. Baina ez genien gure seme-alabei erakutsi bildur ginen. Baina gure belaunaldia dagoeneko edortzita dago. Niretzako euskara dena esateko hizkuntza da.
Ispiluari begirako. Partikular bat dago unibertsoaren buruan. Unibertsoak ispiluko irudiari begiratzen dio, etengabean liluratuta. Ez da akordatzen, noizbait, partikularra izan dela. Orain, ahal guztidunaren ilusioan, bildurra usatzen da. Partikularra imperioan menturatuko da, ertzetik ertzera. Eta unibertsoarekin mimetizatuko da. Edo eta imperioari eraso egingo dio. Edo eta iesian ibiliko da, salbatu nahian. Harremanan, handitu eta txikitu egin daiteke, nahi beste eskalan. Lurra ez bada jendearena, nola naiz nonbaiteko? Eskaintzen zaidana baztertzen detelako, nahi detukatua. Ez dut nik asmatu errealista izateko modu bakarra, ezinezkoa eskatzea dela. Ez ote naiz iraganera begiratuz garaikide. Minuskulaz idazten dut oiu, zalantzarekin erantzuten dizuet. Onartzen nauzuenean, mespretxatuko zaituztet. Ez dut zuen aurka egiten nire alde, nire aurka egiten dut zuen aurka. Zer da esperantza? Zer da esperantza? Esperantza azenario bat da. Izan daitekenaren izenean, tokian uzten gaituena. Ez atzera, ez aurrera. Geldi, esperoan. Esperantza bide ditxoin behartzaio. Zenbat dira behar dituen behar badak, akasoak, apikak. Mezua botilan sartu eta itsasora botako dugu. Arrantzaleren batek aurkituko badu, agian, bere gogoaren arabera, botilaren atzetik joango litzateke. Eta bere nahiari jarraituz, behar bada mezua botilatik aterako luke, edo ez. Eta jakin minik balego, mezua zabalduko luke, akaso. Eta mezuaz irakurtzeko bulkada sentituko luke, edo ez. Eta benetan bizirik sentituko balitz, mezuko hitzak errealitate bihurtuko lituzke, apika.
Bergerrek dio, esperantza ez datorrela iraganetik. Etorkizunetik ere ez datorrela. Esperantza berriz jaiotzeko gogoa dela, edo desjaiotzeko. Eta zenariotik abiatu eta gero, amaitzeko, behar bada, esperantza, ondokoa da. Edo izan daiteke. Hitzartu, behin eta berriro hitzartu, arrazoira hitzartu, eta deliriora hitzartu, eta amorerik ez eman. Zirko bat da. Funambulistak gezurrekin ekilibrioak egiten. Domadoreak lehoiak tankeekin betiarazten. Umeekin ahaztu diren pailazoak monopolian jolasten. Malabaristak hitzen sua ahoan itzaltzen. Eta publikoa geldirik dago. Baina benetako politikari errespetu handia diogu. Behar bada, politika zer den gogoratzeko, dakigun gehiena ezabatu behar dugu. Ahaztu, berriz hasteko. Ezaugarri jakin batekin identifikatu dezakezuna? Hori ez da Etxaia, bestea da, diferentea. Etxai bihurtuta. Etxaia konkretua da. Egunerokoan hartzen duen erabakia hartzen duela, kontra izango zaituen hori, duzu, Etxaia. Ekintza politikoa gerta dadin, ipuinean otsoa gertu behar da, nahita ez. Problema, otsoa, ondo identifikatuta ez etortzea da.